Bueno, a ber, orokorrean nik esango nuke gure enpresak momentu honetan ari direla pandemia eta, bueno, naiz eta oraindik hementxe gabiltzan, baino sortu zen krisi ekonomikotikan ateratzen, inbertsioak, teknologia, hainbat gai aztertzen, eta horren erakusleio dira gure programa guztietara etorri diren hainbat eta hainbat eskaera, pentsatu baino askoz ere gehiago, inbertsioak sustatzen ari dira asko eta asko, diversifikaziora, esaten genuena ingurumen ikuspegi horretatik enpresa desberdinak ari dira sortzen. Bueno, hor badago dinamismo bat, esango nuke orokorrean dinamismo bat, naiz eta sektore batean agian enpresa bat okerra dagoen bestea baino hori beti gertatzen da, orokorrean dinamismo bat ikusten da. Baina momentu honetan zer gertatzen zaigu aldi berean? Mundu maila ari gehala errekuperatzen, nolabait berpizkundea ematen ari da ekonomikoa, eta beraz, demanda askoz ere handiagoa da, izan materialak, izan ikusten dugu txipaen gaiaren nola dagoen, izan logistika, beraz, mundu mailan eskaera handiago dago, demanda handiago dago eskaintza baino, eta horrek sortzen ditu prezioak gora dijoaztela, gai guzti horietan. Horrek suposatzen du gure enpresen lehiakortasuna kolokan jartzen dutela, ze, karo, margenak gero eta txikiago dira, energiaren prezioare ikusten dugu, arrazoi berdinagatikan gorantza dijoala. Beraz, enpresen dinamismoa badago, gogoa badago, baina baita ere nolabaiteko halako nerbio pixka bat ere sortzen da, urduritasun pixka bat gertatzen diren guzti horiengatik. Baina ez da bakarrik Euskadin, mundu mailan gertatzen da. Beraz, mundu horretan jakin behar dugu lehiatzen eta gure enpresen ikusten ari direla ohitzen. Baina herri txiki bat gera, eta mundu mailan lehiatzeko askotan elkarrekin joan behar dugu, eta beste batzutan, beste herri batzuetako lehiakideekin ere elkarrekin ari behar dugu, eta gure enpresak hori ari dira ikasten, eta nik uste hori dela behar dugun bidea.